Zientzian bizitzan bezala saiakerak ez dira, beti ondo irteten. Baina ez du inporta, egindako akatsetatik ikastea hurrengo baterako lezio polita eta baliagarria izan daiteke. Funtzionatzen du? Ez. Ez du funtzionatzen. Eta hori da, kasu honetan balio duena, ez da bilela. Ez duzu lortu, hau zer da? Van der Graaf. Graf bat. Jendeak ulertu dezan, eskua jarri, ez du funtzionatzen, baina eskua jarri eta hileak tente jartzen dituen tramankulo horietako bat, ez da? Funtzionatu etxe esku, baina gauzire, faktore askoa berak zintxik, epini martxan, bueltak emoten dau, baina faktore askoa txik izan leike ez funtzionatzea. Adibidez, motorran abiaduri, hau zintxi, bizkat berez finau esan bide, ero bestelan kargak ionizatza egiti eta aurriei daz eta... Baina, itxiro, aldiagoa dene, aldarapena ez da nahikoa. Porrotetik ikasten, da? Bai. Eurak ikasleak oso ikasle langile dira, oso ilusio handiarekin etorri dira, eta hori da, zenean garrantzitsuena nire ustez. Merezi dute aprobatua, ez da? Bai, aprobatu eta nota ona gainera. Eta nota ona, eta esan duzu, porrotarekin ez gara geldituko, ez da beste proiektu baduzuela ondarrutik. Bazen? Proiektu hau da itxuentzako makila. Ordu, ultrasoinu zentuare honek, 1,55 iritzen da, eta egiten du da makila vibratu. Ordu. Hau patentatuta duzue? Bazpadere diot, hau negozio. Ez dago patentatuta. Norbaitek igual... Bai, nire duzu probatu inaki. A ber? Zerbait ikusten duanean, vibratu egiten du makila. Bai, egiten du vibrazioa, kamerak horri.